2000 prestakuntza orduko goi mailako telekomunikazio eta informatika sistemak zikloan, telekomunikazio azpiegitura komunen proiektuak garatzen, ikusentzunezko produkzio eta komunikazio ekipoen muntaia ikuskatzen eta kudeatzen, ezarritako araudiaren arabera banda zabaleko sare eta sistema telematikoen mantenua egiten eta funtzionamendua bermatzen, ikasiko duzu. Kaixo, Xabi naiz, eta Barakalo LH-en teleko ikasten ari naiz. Lan irtera asko, eta lan egiteko aukera pilo bat dagoelako, eta mundu hau gustatzen zaidalako. Ni Barakaldo LH, eta zu?